Kaixo, bideo honetan desbideratzea gaiari dagozkion ariketak egingo ditugu. Orduan goazen ariketekin. Hirurehun posizioa. Orduen hemen desbideratze bat egingo dugu, eta desbideratze hori eta gero mehatxu bi sortuko ditugu. Azkenean, alfil hau erabasten amaituko dugu orduan. Pista hori eman da, bururatzen zaizu ezo zer? Erreginak alfila jaten badu, eta beltzek alfila galdu ez nahi dute, erregina jango dute ez eta orain zer gertatzen da, zaldiak F7an eraso bikoitz bat egin dezakeela. Zak ematen dio erregari eta erregina mehatxatzen du. Baina egia da dorre beltzarekin zaldia jan aldala, baina orduan zer gertatzen da? Beltzek zaldia jaten badute, azken lehengo hilaran zak emate izango dala, Orain, erregeak ez du nora joan, beraz, beltzentzat aukera bakarra izango zen, dorrea edo erregina azken lehengo hilarara eraman, baina, bi kasuetan, zak ematen amaitzen dugu. Hurrengo ariketa. Alfilak lauki hori kontrolatzen du, eta zaldia defendatzen du. Zaldiak lauki bi horiek kontrolatzen ditu. Arikat honen gakoa, D7 laukia da. Eta orain zenbat pieza beltzek defenditzen dute? 1, 2 eta 3. Eta zenbat pieza zurik, 1, 2 eta 3. Orduan momentuz, lauki hau beltze dominatzen dute. Baina, zer egin dezakete zuriek lauki honen defentsatik pieza bat desbideratzeko? Hor dago gakoa ariketa honetan. Erregina sakrifikatzen dugu, beltzek duten aukera bakarra da dorrarekin erregina jatea, eta orain dorreak ez du laukia defendatzen, beraz, guk zak hau eman da, erregeak ez du nora joan ez eta zaken dago, beraz, erreginak egin jan behar du dorrea, baina beste dorre bat dugunez, zak emat izango da ez Orduan, erregina sakrifikatzen dugu, desbideratzeko lauki kritikoa defendatzen duen pieza bat, eta gero, alfil hori esker zaldia defendatzen duelako eta F8 laukia kontrolatzen dituelako, zaldiak aldi berean dorrari laguntzen dio, defendatu egiten du D7 laukian, 3 pieza batera lanean jarriz, zak ematea lortu dugu. Hemen nahi diogu, bidea zabaldu peoiari, orduen zuriek, peoia hau hortik kendu nahi dute, eta zeheratan, ikusi zer egin alduten. Erreginarekin dorrea jan, dorre bat gutxiago auki nahiz badugu erregina jan beharko dugu, baina orduan, orain zuriek, pauso bat
mugitzen dut aurrerantza peoia, eta beltzak peoi hori gelditzeko duten era bakarra da peoia jatea, edo mugimendu bat beranduago erregina jatea, ez ba? Baina bi kasuetan dorre bat gehiagorekin geratuko dira. Partida, hola jarraitu zuen, beltzek xaka eman zuten, zuriek horra mugitu eta orduan beltzak errenditu egin ziren. Hau 1969 jokatuko partida bat da, bi jokalari oso ospetsuen artean, zuriekin Boris Spassky, munduko txapelduna bihurtu zena urte horretan, eta beltzekin Larsen Dinamarkako jokalaria izan zela ere oso jokalari gogorra eta ezaguna bere garaian. Bale, adibide hau apurtxo bat zailagoa da. Bale, leku nahi duguna da, peoi hau, koronatzea. Orduan, jakin behar dugun lehenengo gauza da, zuriek dutela hurrengo baliabide aukera. Dala dorrea bajatzea. Eta dorrea bajatzean, zer gertatzen da beltzek dorre zuria jaten badute. Peoiak pauso bat ematen duela aurrera, eta orain, ez errege eta ez dorrea, ez direla peoi hori gelditzeko kapaz. Beste zutabe baten balego, dorra mugitu alko litzateke 8. hilarara, ez ba? Baina, kasu honetan 8. hilara, peoi zuriak kontrolatzen du, beraz, esan dudan bezala, posizio honetan beltzek ezin dute peoia geratu. Orduan, dorra jatea aukera eltenez, salbu dagoen lauki bakarra hurrengo hau da. Zuriek peoia mugitzen dute eta orain zer egin behar dute beltzek. Beltzek bidea zabaldu behar diote dorreari peoia hau eratzeko, ez ba? Eta horretarako zer jokatzen dute? Rei C5. Eta orain Rei C5 jolastuta gero, guk lortu alduguna da, errege hau dorre honen defentsatik aldentzea. Zeratan, sakea hemen eman da. Hiru aukera dituzte zuriek. Zezera badoaz, errega jango dute zuriek, eta beltzak naiz eta peoia jan, dorre eta erregarekin sake ematea eman dezakegu. Zer gertatzen da erregea bezeira badoa? Guk dorra jaten dugunean, gure dorra defendatzen dugula, ez ba? Eta beltzek naiz eta peoia jan, lehen esan dudan moduan, dorra eta erregarekin partida irabazi dezakegu. Hurrengo ariketa, hau ere oso interesgarria da. Guk peoia hau nahi dugu koronatu, pistada izango dela bai lauki honetan edo beste honetan, E8an edo F8an. Orduan, adibidez, zer gertatzen da, nik peoia aurrerantz eramaten badut. Momentu honetan, alfila hau erasopean dago, ez ba? Hori garrantzitsua da. Zergatik alfilarekin zer egin beharko dugulako. Beltzek erabakitzen badute
gure alfila jatea, zein uste duzu dela jokaldi ona? Alfila berreskuratzea? Ez ba? Txek orduan, beltzek peoia janalko lukete eta peoi bat gehiagorekin geratuko litzateke. Konturatu behar gara, beltzek zeiruko peoia jaten badute, zeiruko alfila jaten badute, guk peoia pauso bat aurrera eramango dugula, eta beltzek ezingo dutela ezer egin koronazioa saihesteko. Orduan, jokaldi hau eta gero, ikusten dugu hori, peoia jaten badugu, zuriek alfil bat irabazten dute. Orduan, zer egingo dute beltzek? Peoia horreratzen ez utzi. Eta zuriek ze egin dezakete? Berriz ere, alfila desbideratzen saiatu. Beltzek alfila jaten badute, peoia pauso bat aurreratzen dugu eta hurrengo jokaldian koronatu egingo dugu. Beltzek peoi zuria jaten badute, zuriak alfil bat irabaziko dute, eta guk F8ko alfila kentzen badugu G7ko alfilaren mehatxupetik, zer gertatzen da? Ez dugu pauso bat aurreratuko peoiaz ze kasu horretan galdu egingo dugu. Zer egingo dugu? F7ko peoia jan, eta orain zein da mehatxua? Mehatxua da, naiz eta beltzek peoia geratzen saiatzen diren, hurrengo jokaldian, beltzek alfila eman beharko dutela koronatu dugun erreginarengatik. Eta azkenean, zuriak ditzen dira alfil bat gehiagorekin. Ariketa hau ere, polita eta interesgarri iruditzen zait. Beltzek material abantaila handia dute, baina badirudi errege hau nahiko atrapatua dagoela. Ariketa honen gakoa zer da? Alfila aukentzen badugu G7tik edo F8tik, erregina zuriak H6ko peoia janda jake mate izango dala. Orduan, zuriak alegintzen dira alfila desbideratzen. Orduan, esan dudan bezala, alfila jaten badugu, jake mate izango da horrengo jokaldian. Zer gertatuko litzateke? Edo zein da zurien mehatxua? Konturatu behar gara bai, beltzek ezin dutela dorrea mugitu G8 laukitik ez Zergatik? Alfila eta erreginarekin zake mate mehatxatzen dutela. Barruan, imaginatu, beltzak zehatzen direla peoia koronatzen. Eta adibidez, mugitzen dutela erregina, peoiari bidea libre usteko. Orduan zer egin alde izakite beltzek? Janez, Zergatik? Iltzatua dago. Orduan, peoia jateran xake mate da. Orduan, guzti hori saihesten duen, edo mehatxu xake hori saihesten duen jokaldia hau da. Egia da,
beltzek erregina sakrifikatu dutela, ez ba? Eta zuriak alfila jan aldutela. Baina zer gertatzen da beltzek, lehengo erakutsiko dugu zelan saihesten duen xakemata, ez ba? Orain, beltzek peoia jan aldute eta alfilak ezin dau jan erregina. Iltsatua jarritzen duelako, baina kasu horretan, erregina dugu orain, xakea estaltzeko. Eta horrekin, beltzek atake zuria saihestu dute eta orain, partida irabaziko dute. Zik ikusi, konturatu baita ere, horrengo jokaldean ja, erreginak aldatu beharko direla. Eta dorre, hau eta peoi honekin, nahiko errez irabaziko dutela partida. Orduan, zer gertatzen da, erregina jaten badute zuriek. Beltze jaten dutela delauko alfila, eta gero bebian jarrita, peoia jau defendatuko dute, eta saiatuko dira dorra hemen jarrita, peoia aurreratzen. Eta egia da, zuriak abantaila handia dutela, baina posizioa ez da erraza. Eta gauza da, posizio honetan, erregina jata baino aukera hobea dagoela. Erregina jatea edo zuzenan jatea baino aukera hobea dagoela. Zer gertatzen zen zuzenan jaten bagendun? Beltzek alfila rekuperatzen, alfil bat jaten zigutela, ez ba? Ohartu, guk erregina zuzenan jan beharrean, beraien alfila jaten badugu lehengo, xake dela, eta egongo direla behartuta, alfila jaten. Zek erregea arriskoan dago eta ez du nora joan, beraz. Zer gertatzen da? Dorrak alfila jaten duenean, orain bai. Orain erregina jango dugu, eta orain zuriek peoia hau laster jango dute, eta partidez irabazi ahalko dute, errege galeko peoi guztiekin. Hemen, bidorrak daude F zutabean, eta xake sare bat lortuko dute. Pentsa dezagun, zaldiak xake hau ematen badu, aukera bi daude, ez ba? Alfilarekin zaldia jatea, edo erregea G7 mugitzea. Jokaldi hona da erregea G7 mugitzea? Ez, jake emate da. Beko dorrarekin F7 joan da, xake ematen dugu. Orduan, beltzek zaldia jan behar dute. Eta orain zer gertatzen da? Esaten dizue, xake emate bat dagoela bi jokalditan. Garrantzitsua da, peoi honek laukia kontrolatzen duela, orduan ikusi. Beko dorra igotzen dugu, lauki hau ezin du, eta lauki hauek ere lauki hauetara ezin da joan, ihes bide bakarra, errega horra mugitzea da. Eta orain, oso ondo, torrea H8ra eraman da, xake ematen dugu. Peoia defendatzen du, dorre honek, eta erregeak ez du nora joan.
Vale, hemen zurien txanda da. Beraz, seguramente pentsatuko genduken lehenengo jokaldia da, zaldia jatea eta materiala berreskuratzea, baina zer gertatzen da? Dorrarekin eseko peoia jango dugu, eta horrekin saihestuko dugu esazpiko peoia koronatzea, partida adibidez, holan jarraitu dezake. Eta zuriek peoi bat gehiago dute, baina oraindik lan asko dago egiteko. Orduan zuriek desbideratze bat erabili dezakete zuzenean irabazteko. Eta desbideratzea zein da? Honekin dorra hiltzatzen da, eta zer gertatzen da dorra jaten badugu? Edo dorra jaten badute beltzek. Orain, guk zaldia jaten duenean, dorra honek ezin duela koronazioa saihestu. Beraz, badirudi dorra jatea ez dela aukera honena. Eta zer gertatzen da zaldiarekin defendatzen badugu dorrea? Dorra jaten dugu, zaldiak dorra berreskuratzen du, eta orain zein izango da mugitu barko dugun peoia? F6 edo E6. F6 mugitzen badugu, guk peoia jango genuke, eta beraiek peoia jaten badute, hurrengo jokaldian peoia irabaziko dute beltzek. Eta saiatzen badira peoia koronatzen, zaldia joango da ona, eta lauki hau kontrolatzen du. Beraz, F6 eta jokaldia. Jokaldia, hemen izan barko litzateke E6. Eta orain bai. Orain, beltzek ezin dute koronazioa ebitatu. Bale. Eta zaldea mugitu barrean, erregarekin defendatzen badugu torrea, gutxi gora bera lehen ikusi duguna. Dorra jaten dugu, dorra jan barko dute, eta orain zaldia janda, peoiaren koronazioa etorriko da. Vale. Hurrengo ariketa. Vale, a ber, zer ikusten dugun posizionetan, vale? Alde batetik, zaldi honek erregina mehatxatzen du. Baina aldi berean, hiltzatua dago alfil beltzagatik, ez ba? Orduan guk beharko genduke, alfila desbideratzea. Nola desbideratu dezakegu alfil hau? Sake bikoiz bat eman da, barkatu, eraso bikoiz bat eginda. Nun? D6an, sake ematen diogu erregari eta erregina mehatxatzen dugu. Errega mugitzen bada, erregina guretzako izango da, eta alfilak zaldia jaten badu, zaldi hau ez dago hiltzatua, beraz, erregina jan ahalko du. Erreginak lauki hori kontrolatzen du, beraz, erregonek ez du ihesbiderik, orduan ikusi. Jake ematen dugu dorrarekin. Vale. Posible da dorrea jatea?
dorra jaten badugu, ja F6ko peoiak ez du G6 laukia kontrolatuko, beraz, jake mate emango dugu hor. Esan dugu errega ezin dela joan horra, eta peoia ere ezin du jan, ez ba? Orduan, beste aukera zein izango litzateke, G6ra mugitzea. Orduan, guk peoia jan da, berriz ere peoiarekin jaten badu, xake matea jasoko du, ez ba? Eta, ies egiten saiatzen bada, eskilararen xake eman alko dugu. F7an jaten dugu erreginarekin, erreginarekin estaltzea ez litzateke ideia ona, eta errege azkenengo hilarara badoa, badorrea edo erregina G8ra mugituz, xake mate da. Vale, hau ariketa hau desbideratzea lortzen du mehatxu bi eginez. Zein da jokaldia? Bale, esango dizuet. Zeintzu diren mehatxuak? Mehatxok izango dira xake mate ematea edo erregin irabaztea. Orduan, zaldi honek laukia kontrolatzen du. Orduan, guk dorrea ona mugituta, xake mate izango litzateke, oraindik ez, erregina dagoelako. Erregina honek laukia kontrolatzen du. Beraz, erregina hau desbideratzea behar dugu, eta adigo mazarete, ikusi da bideoan zein da jokaldia, ez ba, hori da. Alau da jokaldia, mehatxuak zeintzu dira, balde batetik erregina hau jatea, eta bestea da, D7an xake mate ematea. Bale, erregina janda, balen ikusi dugun xake matea, eta beltzak saiatzen badira zaldia defendatzen, orain ez litzateke xake mate izango, ez ba? Orain nun izan beharko litzateke xake mate, C8an. Eta goazen azken ariketarekin, Bale. Hemen konturatu behar gara, beltzek ez dutela hortik irten biderik. Bera guk zer nahi dugu? Peoi hau jan, eta hurrengo jokaldian xake mate eman hor. Baina zer gertatzen da? Erreginak atzelako laukia kontrolatzen duela, ez ba? Beraz, ezin dugu atzelako peoia jan zuzenean. Horretarako behar dugu erregin hau diagonal honetatik baztertzea. Bale, orduan, ikusi dezakegun gauza bada, zaldi honek diagonal horretako bai lauki hau eta bai lauki hau kontrolatzen dituela. Eta alfil honek lauki hau. Beraz, dorra hau erabiliz, horra mugituko dugu, jaten badu, guk orain atzelako peoia janalko dugu, eta nahiz eta beltzak bidea zabaltzen saiatu, zaldi hau ere oso garrantzitsua da, lauki hau kontrolatzen duelako, xake emango genuke hemen, errega pausoan mugitzen da, eta xake mate ematen dugu. Lauki bi hauek kontrolatu delako peoia eta zaldiaren gatik, eta 8. hilara
erregina kontrolatzen duelako. Bale, dorra mugitzen dugunean, hori, jan egiten dute, eta hori. Jan edo, gutxienez, diagonal honetatik atera behar dute erregina beraz. Torre B8rekin, partida irabazten dute zuriek. Honek izan dira gai honetako ariketak, hurrengo bidean ikusiko gara.